Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorriak Pirinioak Bialde saiora. Gaur Uharte Arakil eta Uhart Zize herria ezagutuko ditugu. Kaixo Txomin, Uharte Arakileko alkate zara, ezta? Bai. Konta iguzu pixka bat, aurkeztu zure burua eta nola heldu zaren alkate izatera? Bueno, orain dela hilabete pare bat edora, hauteskunde aurreko egun horietan, bildu ginen, kandidatura bat edo sortzeko, deialdi batzuk egon ziren, alde batetik bestetik, eta gurea ere bildu aldetik bildu ginen eta elkartu ginen forma emateko kandidatura, ezkerreko kandidatura bati edo olako gauza bati, eta bizkat ontzen joan zen idea, eta poliki-poliki asmoa edo udalerako asmoa zuen jendea gutxitzen joan zen, eta horien artean ni eman nuen aurrera pausoa alkate izateko. Ni Txomin Uharte naiz eta Uharte Arakiloa naiz, orain dela 51 urte uste dut. Eta alkate izan baino lehenago, ere izan zara zinegotzi edo ibili zara politikan hemen udaletxean? Pues hori galdera aspaldiko kontua da, baina bai, nik uste dut 22 urte nituenean, izan izela hautatua zinegotzi bezala, orain dela 29 urte, uste dut, 29 urte egon nintzen udalean, 4-5 urte. Eta orain hauteskunde hauetan berriki izan direnetan ze programarekin edo aurkeztu zarete? Zeintzuk dira puntu nagusiak? Puntu nagusia da pixka bat eskaintzea herriari gure lana eta gure ekarpena alden modurik gogorik handienarekin. Hori lehendabiziko gauza eta nik uste dut Udal talde honetan dagoela hainbat giza taldetan ibili den edo herriko mugimendutan ibili diren personak daudela, eta haiek eskaini dezaketela hortik herriari alden eta lan handiena. Ze programa? Herrietan gauza asko daude egiteko, egia esateko, arlo urbanistikotik edo udal egiturak eta infrastrukturak eta hor daude egiteko. Gero parte hartzea edo herrian ere sustatu behar da, beste giza arlotik edo hori importantea da parte hartzea eta herritar guztien nahiak eta ahalik eta modu txukunean betetzea. Eta horrekin esku artean aurrera ateratzea herria, bai. Izatea ere herritar izatearen arrotasuna, nolabait esateko, gotea pozik uhartear izateko, izatearen poz hori izatea eramatea gorputzean, bai. Uhartearra naiz eta arro gaude, bai. Eta zeintzuk dira aldizki guztu eman herriaren ezaugarri batzuk, datu batzuk? Herriak 810 biztanle ditu.
gehienak momentu honetan industrian edo lanean ari dira, ez bada uharten bertan inguruko herrietan, batzuk ere zerbitzuetan ari dira, ez bada herrian, gehienak Iruña aldean edo lanean. Gertutasuna ere hiriburutik errazten du horrek bai. Eta, bueno, bai ezagutu dena biztanle aldetik, sartzen ari garela, bai. Eta orduan, alde hortatik ere bilatu behar da nolabait esateko gazten herrian gelditzearen hori, eta, nolabait emateko herriari beste belaunaldi berri bat eta ekartzeko etorkizuna herriari, hori da inbertsiorik handiena nik uste. Zein esango zenuke dela uhartea dakilen ez dakit puntu nagusia edo gauzarik onena? Herriak duen gauza honenetarikoa? Herriak duen gauzarik onena? Nik uste dut persona direla gauzarik onena, bai. Nik uste dute uhartea bakoitzaren atzetik dagoela persona bat, langilea edo nahi duena hoberena herriarentzat, eta hori nik uste dut ongi bederatuta ekarriko duela herriaren nolabaiteko hobekuntza edo aurrera bidea. Eta gabeziaren bat edo ahultasunak? Ahultasunak, nik uste dut heldu garela eta udaletik begiratuta, hori ez da hori, baina heldu garela krisi handi batetik ekonomikoa eta hori, eta orain nik uste dut azkeneko legealdi hauetan buelta eman zaiola horri, eta orain nik uste dut pozik egon betezkela aurrera begirako ekonomia edo nolabait esateko badugulako eta hori. Baina hor, azken urteetako lanak eman dio buelta ahulezia handi horri, baina oraindik ere ez daude kohetea botatzeko leihotik ez. Eta hori esango zenuke dela zure erronka nagusia? Edo badaude beste zerbait badago? Hombre, orain alkate moduan zein uste duzu dela etorkizunera begira duzun erronka nagusia? Erronka nagusia nik uste dut dela, gizarte aldetik gizatalde hori edo belaunaldi berri hori, datorren belaunaldi hori egonkortzea uharten eta hortik gaztedi langile eta inplikatua herriarekin eta hor saretzea guzti hori herriari beste itxura hobea emateko eta aurrera ateratzeko. Baina batez ere persona dira aldatzen dituenak herriak eta nik uste dut hor daukagula erronka handiena bai. Eta alkate bezala zeintzuk dira zure bete beharrak? Eta nolakoa izan da esperientzia? Momentuz motza, baina orain artekoa? Esperientzian, hasiera guztia bezala ikasten ari gara nola kudeatu, zer dagoen kudeatzeko, zer dagoen aurrera ateratzeko, pixka bat zein diren premiazko edo lehentasunezko gauzak eta horri erantzun zaion berehala, eta gero pixka bat aurrera begirako horiek distantzia edo denbora hartu eta hartu denbora eta aurre egiteko ez dakit nola esan gauza batzuk badaude denbora luzez aritu behar duzunak eta etengabe eta hor bultzada hori behar duzu aurrera ateratzeko gauza guzti hori bai. Eta inguruko herrietako alkateekin baduzu harremanik? Bai. Sakanakoekin igual edo sakanatik kanpokoak ere? Oso lotua gaude adibidez bi aldetan ditugun herriekin, administratiboki Arbazuta eta Irainetarekin partekatzen dugu bai idazkaria eta bai udal langileren bat.
Eta bai, Sakanako mankomunitatearen parte gara, eta bueno, horre hainbat zerbitzu daude, eta elkarren artean adidez, aritzen gara, adidez zabor bilketarena, edo kirol zerbitzua, euskara zerbitzua, hor badaude mankomunean ditugun hainbat zerbitzu, eta bai, harremanak jakina dugula, bai. Eta iparraldeko herriekin? Iparraldeko herriekin. Ez horren beste, ez daukagu harreman zuzenik, ez daukagu. Harreman zuzenik ez daukagu. Hori, bai, baina hala ere kontatu edo ez dakit galdera honetan sartuko den, baina bai, orain dela 20 urte izango da, bai, 80. hamarkadaren bukaeran, Iruñako uharteko fanfarre batzuen kideak, Ardanbera edo hori, etorri ziren proposamen batekin, elkartzeko Euskal Herrian zeuden uharte guztiak. Eta zenbat daude? Printzipioz 5 elkartzeko asmoekin. Bi iparralden, uharte garazikoa, Zize edo, uharte hiri, Mixe edo, daude, bi. Gero Iruñako uharte eta Amezketan Gipuzkoan dauden Ugarte auzoa edo hori. Eta hor egon zen mugimendu bat nahiko ederra, pixka bat anaitasun bat edo biltzeko, hori gizarte aldetik, ez instituzio aldetik. Eta egia esateko egun hauetan ez dut aukerarik izan hitz egiteko hango arduradunarekin, uharteko fanfarreko arduradunarekin eta postaria zena, Joakin uste dut zuela izena. Eta baina urduan bultzada handi bat egin zen eta bai elkartu edo ibilitzen hemengo jendea uharte garaziko jendearekin eta besteekin. Bueltaka eta hemen herrian ere mugimendu bat zer eskaini enezaken hori, dantzak, fanfarrea, musika, ez dakit zer loturak eta zer lotura egin enezaken. Eta mantendu da harreman hori? Eta ez, uharte Iruñakoarekin badakit egon dela, beti egoten dela halako harreman edo lotura, baina beste aldekoekin ez horren beste. Joan da galtzen? Bai, gu bentsat ez dugu hori. Eta orain, alkate bezala gustatuko litzaizuke igual berriz harreman hori sendotzea? Pues ez dakit, holako diagnosi bat egin beharko genuke, beste zer dugun elkarren artean partekatzeko edo mahai gainean jartzeko, eta eskua beti zabalik egoten da. Eta pertsonalki egon zara beste uharte guzti horietan? Ezagutzen dituzu? Iruñakoan jakina. Amezketan ere ondoan uharten egon naiz, bai. Eta iparraldekoetan? Eta iparraldekoetan garazin egon naiz, eta badakit uharte garazi dagoela pixka bat lehenago sarrerakoan, hori, baina justo egon ez naiz egon, ez. Eta bestean ez, uharte irin edo Zizen, Mixen ez, naiz egon ez. Eta gustatuko litzaizuke igual ezagutzea? Bai, zengatik ez bai. Ziurre garazira noan urrengoan joango naiz, besteik ez bada esateko elkarrezketan egon naizela. Eta uste duzu desberdina izango dela hango egoera eta hemengoa? Ez dut ezagutzen oso ongi zein den hango egoera, herri arteko egoera. Badakit antzeko kopuru aldetik edo jende aldetik antzeko biztanleak edo dituela, biztanlegoa duela uharte Zizek. Baina ez dut ezagutzen hango egoera administratiboa, ez dakite konzeju bat zela funtzionatzen duen edo garaziren parte baden edo ez dut ezagutzen. Eta gero gizarte aldetik
Ba ez dut uste oso desberdina izango den hemengo egoeraz. Ez dakit, pentsatzen dut nekazaritzaz biziko dela hainbat jende, hemen bizi da. Eta uste dut desiente, baina horre kopuru jakin bat. Eta gero industriaz edo hirugarren sektorez biziko dela jende gehiena. Pentsatzen dut, ez dakit, hori... Eta zertan zein izango den bezaltasunak eta hori, ez dakit, egia esateko ez ezagutza handia daukat horren. Eta orain, aukera izan da hangoi eta hango alkateari mezu bat bidaltzeko, zer esango zenuke? Herritarrei edo alkateari? Eskuak zabali daudela, hemen etortzeko eta berarekin harremanetan jartzeko eta zabali gaudela, lehendik ere zertxo bait egin zen hartatik, berriz berpizteko etorkizuna, bai. Mila esker eta ea sor daiteken berriz harreman hori. Herritarrek nahi badute, hori beti izaten da. Instituzioak pixka bat motelxoagoak eta hori, eskua ematen dugu eta gero hazten dugu bestea. Baina hor gizarte aldean baldin badago zer esan edo elkarren artean baldin badago zer partekatu, ziur izango dela. Gu zabali gaude eta espero dut beste aldean izatea. Mila esker gurekin egoteagatik. Venga. Orduan hemen gira eletan, ondarkintegian zurekin Jon Etxart, egunon? Egunon. Honik aurkezten diguzu zure buruan, hor zaren, eta zer dura duzun hemen ondarkintegian? Ni Jon Etxart ditzen iz, bada kasiko goi urte, ondarkin zerbitzu baten lanian egiten dutara. Hastapenean Garbiki sindikatu batean, eta 2017an elkargoa sortu zen, Eskola Hirigune elkargoa, eta ondorioz, Eskola Hirigunen elkargoak ondarkinen kompetentzia hartu du eta geroztik elkargoan. Berlana eta kasik toki berian nik arduratzen iz pixka bat Azparne eremua, Ioldiko eremua, hartako eletan gira, behaz bada eletan ondarkintegi bat, eta bidasuneko eremua, behaz gehiago ez sobera eskualdura, baina sarnegu alde bat. Bada ondarkintegi bat Azparnen, beste bat eletan, eta bidasunen hirugarren bat, hori da? Nik dutan eremuan badira lau, baino Akamaren, bestia Bardozen, bestia Beskoitzen, Azparneko mugan, eta laugarrena eletan. Ados. Hemengo ondarkintegira eletakoan, nor da zer egiteko jendea? Hunat eldudin jendeak eranen dut ingurukoak direla, lekuinetik, lekuine aiera istu ize, Dola Marti dozti, eleta Ioldiko eskualdia, Suskune, Landibarre, Irisari, gune hortakoak. Gero, jendeak edo zein kamotik diten alda jende bat, elkargoko jende, edo zein jende diten alda ondarkintegirat. Usaiakoak eranen dut 10-15 bat kilometroan inguruan diren jendeak dira hunat etortzen. Zer da, Susen, ondarkintegi bat, zer ekartzen da hemen materia bezala? Unat ekartzen diren gauzak dira gauza tresneri potioloak edo gauza potioloak, adibidez mubleak, gauza elektroniko eta elektrikoak, telebista eta beste horako tresneriak. Puska toksikoak, tindu, ez dakit beste gauza usu berrikolatzeko edo baiatzen diren puskak, edo onkailu edo lako gauza batzu, batzetan gutio baiatzen da guai, baina ekartzen aldira ondarkintegirat. Trabagarriak, kartoin potioloak, kartoin handiak, ondarkin perdeak. Hemen guti sartzen da zen eta jendek hemen inguru untan usu jendek edo batzia edo egin etxean atzitzen duzte belar mozte guziak edo
oian txiki kantain batean emaiten duzte, beraz guti heldu dira unat, ez da erri putiolo baten marien bezala, jendek ondarkintegi daten hitz ekartzen duzte, hemen gutiek sartzen da, ala ere. Eta gauza toksikoak eta volumen handi bat egiten duten gauzak. Bai dira, sifrak, bakizu, gutxi gara beraz, zenbat tona kartzen dira hemen zekitela bete urtean? Hola laun bat goiz batez, hola gogoz ez. Badakit hilabetero hemen pasten dira 500 edo 600 jende, 500 pasaia badira. Eta usu hemen, da jendek hunat ez dia usu heldu urtean, eletarat jendeak. Heldu direlaik erremorka batekin heldu dira eta gauza hainitz ekartzen duzte, eta zonbitaldiz hauzoen gauzak hartzen duzte eta pilda bat ekartzen dute. Hirian gehiago jendeak useago pasatzen dira gauza gutirekin. Eta hemen, egia da laun bat goiz batez, ez da jende hainitzik, me ikusiko dituzin otoak usu volumen handi bat ekartzen dute. Orduan hemen ekartzen dituzte jendeak beren ondakinak eta ondotik, zebasten da haientzat? Ondotik behaz hemen badira, erranen dut trompatu gabe, badira zazpi bena desberdin. Zazpien gehienan batio bakarrik bat lurperatia da, hori sarriko tapean, behaz mendiska zentroan. Biltagarbik hori kudeatzen du, Biltagarbi da tratamenduaz arduratzen den sindikatu bat. Bada errilkargoa eta Beharndegav errilkargoa elgarrekin Biltagarbin dira. Eta zazpien gehienan batio lurperatia da, burdina berreziklatia doa, gero muble guziak oai muble bat erosten delaik denda batean paratzen da eko-kontribuzio. Adibidez mai baten ginen erranen duzut euro bat paratzen da eta hori kutsa batean isuria da eta hola mubleak ondotik berreziklatzen aldira eta bilketa berezi bat egiten alda ondarkintegietan. Mubleak ondarkin perdeak xeatiak dira, lekian ginen, bada hor plataformatiki bat gibilean. Xeatiak dira, hori lurreki enpresak itxasukoak egiten du eta ondotik laborariek biltzen dituzte, emaiten dituzte gehunka hilitzen pixkat eta emaiten dituzte ondotik edatzen dituzte pentsetan. Kartoinak berreziklatziak dira, zer hanzten dut, grava guziak, horiek azparneko enpresa batek biltzen ditu, korreba enpresak. Xeatzen dituzte, horretan gaiten aldira teila pozi, harri, lur pixkat, lurra ez da unbiste hon, alainan, xeatzen dituzte eta emaiten dituzte, heiek baliatzen dituzte gero horretan emaiteko espaloi baten azpian edo gauza arruntetan baliatzen dituzte, behaz hori azparnen egina da. Behaz, zazpi bena desberdinen genian, sei berreziklatzera joiten dira, tokian edo ezain urrun ala ere, eta gero horren ondoan badira behaz bada lokal bat tresna elektronikoekin eta horiek ere berreziklatuak dira, uste dut bordelera joiten direla, bada animaleko uzina bat, deseiten dituzte denak, eta gero toksikoak komplikatuak da, zenta hor badira dependize produkto den, badira aterabide desberdinak produktuaren arabera. Zer ez da berreziklatzen orduan? Hemen? Bai. Hemen deitzen direnak, guk erten dugu trabagarriak edo frantzez le tout venant, pixkat enkombran, holako gauza batzu. Eta hor, usaian izaiten aldira plastikazko gauza batzu, adibidez parasol zango bat, izaiten alda etxeko isolazioko material batzu. Izaiten aldira plastikazko basak edo olako gauza batzu, usu plastikazko materialak. Uai arte plastra hor emaiten ginen, salbu askifite hor, espero dugu hor ondoko urte hastapenean plastraren plaken biltzeko untziak imanak izanen dira. Eta gehiago behaz hori emaiten ginen bena hortan, ez dugu gehiago emanen. Beraz,
hastapenean egia da hondarkintegi batek bazitin behar ba 2 bena edo 3 trabagarriak burdina eta perdeak, hala. Eta hoi badira 7 bena, gehi elektronikoak, gehi toksikoak, gehi pilak, gehi ampulak, badira hoi ahunt gauza eniz gehiago eta egia da, geota gehiago berreziklatzen dira. Eta horren ondoan, bada arrazotipi bat, alare, maleruski, hondarkintegiak inak ziren, janen dut 6 benen kokatzeko, eta behar dilaik behatziko kokatu, bekomplekatzia bilakatzen da. Eta pixkat hori da, guetzat ere gure muga, hondarkintegiak ez dira aixe handitzen ala, zenta gure kokatiak gira beti, eta behar da lekua kudeatu, ina launtza gauzak guzien sartzeko. Eta beste gauza bat da jendeak esplikatzea eta komunikazioa ontsa egitea, zenta jendeak heldu direlaik badira beste gauza beresteko lekuetan berian, behar dira gauzak argi izan zer nun, nola, langileak hor dira beharrik, baina ez da erratxe beti jenden ez dena usu heldu edo konpreitzeko ampula bat hemen emaiten dela, hautsia dela trabagarrietan emaiten dela, mubleak kanape bat mubleekin emaiten dela, armiru bat berdin, ez dela gehiago zurarekin emaiten, badira holako gauza batzu. Ostian antzi dut zura, hori ere xeatia da landesetan eta egiten dituzte gero melamine aglomere pano batzu egiten dituzte, sukaldetan eta meiteko holakoak egiten dituzte. Justuki, 20 urtez, kusituzu jenden ohiturak aldatzen? Bai. Hoi urtez, hilabeni hasi nintzalaik hondarkintegirik ez zen hemen, ez eletan ez beskoitzen, ez zen bat ere. Baziren trabagarri bilketak, denak emanak ziren barne, behaz telebistat edu balimazen emanazen kamionan barnerat eta gero lurperatiak ziren. Behaz nik hori hastapenean hori zautu dut. Ni hasi niz lan hortan 2000an eta denboran etzen ere bazen bakarrik untziak, jenden hondarkin ahunten biltzeko untziak edatiak ziren, eta bedinan untziak bakarrik bedesketa etzen iten, belaketan genian edo paperen genian guti, eta hondarkintegirik etzen. Beraz, 20 urtez pumpe handi bat egina izan dela ere. Zenbat langile behar dira kudeatzeko hemen eletan edo guti gara bera hondarkintegi bakotxarentzat? Hondarkintegietan dependi, geho pixka bat jende geho eta gehiago behesten dute, ondoan egiten ditugu ere bilketa erreformak, beraz nahi bauzu. Entzatzen gira bilketa molde aldatzea, eta maiten dugu edo etxeka zikinuntzi txikeak, edo baditugu zikinuntzi handi batzu, eta txampoinekin gero ondotik idekitzen dituzte beren hondarkinen botatzeko. Beraz, jendeak ez dute lehen bezala edo zen gauza emaiten al zikinuntzien barnean, eta beraz, hartako zeldu dira hondarkintegirat lehen bano gehiago, eta hastapenean langile bat zen kasik denetan, lana bazuen, egiten altzen gauza da. Geho eta gehiago, usu 2 langile emaiten dira, zenta honbeste gauza bat dira bere esteko eta eskuin esker eta jenden laguntzeko. Beraz, usu geho eta gehiago 2 langile bat dira, sustut haste buruetan. Hastean artean kalmeago da, laun batetan urtzialela eta laun batetan jende handana bat bada, beraz usu 2 langile bat dira. Nik uste dut orokorki egilkargoan uste dut langile, hondarkinetan ari diren langileak, egilkargoan badira 1200 langilea. Nik pentsatzen dut 500 bat badira hondarkintegietan bakarrik. Errango du 500, Endaiatik ataratzerat edo Santa Grazirat. Denetan, bilketan, hondarkintegietan zerbitzu osoa eta gehiagoetan diren jendeak ere. Aipatzen zuen ostian, jendeak adibezka dira bat erostean, parte bat joten zela hondarkintegietara piskat hori finantzatzeko. Hortik elu da finantzamendu osoa, nola ateratzen da dirua horrentzat?
hondarkintegien funtzionamenduko dirua gehiena heldu da jendek pagatzen dituzten zergetarik. Beraz, frantsez deitzen dela taxe d'enlèvement d'ordures ménagères. Beraz, jendek impos bat pagatzen dute, eta horrek du hondarkintegiko funtzionamendu gehiena pagatzen, langileak eta hola. Eta badira, horren ondoan, horretan aipatzen ginen hori, mublentzat bezala eko-organismo batzu, heiek dute sosabiltzen, jendek pilak, holako funtzionamendua bada pilen genian, pila bat elosten delaik, geho pila horik baliatuta emaiten da edo dendetan, edo hondarkintegian, eta pila horien bilketa finantzatua da, jendek erosi duten mementotik finantzatua da. Beraz, eranen dut hemen hondarkintegietan gauza egunetaik behar da ez dut eranen hamar, arrun guti ala ere dira eko-organismoetik heldu, gehiena da jenden zergetarik pagatu. Hala, kontuko dugu gure elkarrizketan, mil esker zuri, Jon? Mil esker handi bat, seiola. Eta aste arte? Metxe. Kaixo, Jone, zer moduz? Ongi. Kontatuko diguzu pixka bat nor zaren zu? Bueno, ni Jone Laskoz naiz, Uharte Arakilgo idazkaria. Ni izatez Etxarri Aranatzkoa naiz, baina hemen egiten du lan. Eta nola hasi zinen lan honetan? Ze prestakuntza behar da? Nik zuzenbidea ikasi nuen, eta gero udal idazkaria izateko, froga batzuk, posaketa bat gainditu beharra dago. Nik azterketa bat gainditu nuen prezeski Uharteko idazkari lanposturako. Eta zenbat denbora daramazu? Idazkari bezala daramazkit 12 urte, baina Uharten 2 urte pasatu. Eta zertan datza zure lanak? Zeintzuk dira zure bete beharrak? Nire bete beharrak, udal txikietan gure bete beharrak oso zabalak dira eta denetarik egiten dugu. Printzipioz, nire bete beharra da osoko bilkuren deialdia egitea, dokumentazioa prestatzea, aktak egitea, dokumentu guztiak ziurtatzea edo fede eman horrela dela, txosten juridikoak egin gai ezberdinen inguruan, espedienteak ireki, osatu, amaitu, tramitatu, Nafar gobernuari bidali behar zaion dokumentazio guztia prestatzea eta bidaltzearena. Zer gehiago, kontratazioak egin, gero hemen ere idazkariak eramaten du erregistro zibila. Ni idazkaria, Uharte Arakilgo udaletxean idazkaria naiz, baina 3 udal eramaten ditugu, Uharte, Irañeta eta Arruazu. Orduan, 3 udaletako martxa da eramaten eduguna baita registro zibila eta pixkat hori, bai. Eta uste duzu herritarrek ezagutzen dutela zure lana? Ez, orokorrean herritarrek ez dute ezagutzen zein den ez nire lana, ez bulegoan, udal bulegoan egiten den lana. Ez dute ezagutzen eta ezagutu ezarren ez dute baloratzen. Osea, uste dute orokorrean, esaten dut, hori, ez dugula ezer egiten. Eta oso ongi gaudela hemen, bulegoan, hotza egiten duenean bero goxo-goxo eta bero egiten duenean fresko, baina ez dute baloratzen eta ez dute ezagutzen. Eta zergatik uste duzu pasatzen dela hori? Ez dutela ezagutzen edo? Badutela ideia bat ez dela gero egia? Ez da ezagutzara ematen, eta azkenean administrazioan nola den eta administrazioaren funtzionamendua eta
etxe barruan gelditzen den zerbait da. Herritarrek ezagutzen dutena da, beraiei heltzen zaienean zerbait beraien gustokoa ez denean, edo eskaera baten ondorioz jasotzen duten erantzuna, edo herrian zeozer egin behar denean eta beraiei ukitzen denean, horrelako kasutan, puntualetan, beraiei dagokienean, baina ezagutzen dutena da erantzuna. Ez duten ezagutzen da, erantzun horrek suposatzen duen aurreko lan guzti hori. Eta lan hori ez da ezagutzera ematen. Nik uste dela ere, gauza guziekin bezala, ikusten dugula bukaerako emaitza, hau egin da, edo hau ez da egin, edo hau egin behar dute, baina ez dakite, edo ez dakigu aurretik guzti horrek zer suposatzen duen. Eta uste duzu hori igual nolabait ezagutzera eman beharko litzatekela? Agian bai, baloratu dezaten egiten duguna gertatzen dena da, ez dugula baliabiderik horrelako zerbait egiteko. Ze eguneroko lanean, ez du ibiltzen bagara baliabide aldetik eta denbora aldetik, gauzak egin eta atera izateko, horrelako zerbait erantzi beharko bagenio gure lanari ez genuke ateratzeko duguna, orduan da pixkat. Eta lan hontan daramazun denboran, nolakoa izan da esperientzia? Ona. Badaude momentu onak eta momentu txarrak, ardura handiko lana delako. Eta dena ongi ateratzen denean, oso ongi, baina zerbait gaizki ateratzen bada edo arazoren bat baldin badago, idazkariaren errua da. Orduan, ongi, esperientzia ongi, gora berekin eta boladen arabera eta lankargaren arabera, edo planteiatzen den arazoaren arabera. Gustatzen zaizu, beraz? Bai, nire lana gustatzen zait. Horrek ez du esan nahi gaizki pasatzen ez dudanik, ze askotan. Baditu alde onak eta ezain onak, bai. Eta esango zenuke konpentsatzen direla? Bueno, ez dakit konpentsatzen duen. Trago txar bat pasatu eta gero egoera bideratzen bada eta gauzak ateratzen badira, ateratze horrek eta edo prozesu horrekin bukatzeak ematen dizu, ez dakit, satisfazio txiki hori egin dugu eta ongi atera da azkenean eta listo, baina... Eta lortzen ez da? Lortzen ez dana, segun eta zergatik lortu ez den, alegindu eta lortu ez bada, baina eta gainera askotan zure esku ez dauden faktore askok eragiten dute, orduan askotan hori alegindu lortu ez, zure esku ez dagoelako, igual impotentzia txiki hori, baina Baina, gustatzen zaizu. Bai. Eta ezagutzen dituzu beste udalidazkariak? Bai. Egia da, horrela orokorran ez dugula harreman handirik, bada nik uste dut lanpostu bat, oso bakartia sentitzen garenak eta oso bakarra eta igual ez dago gure artean horrelako elkartasun sare handirik, baina bai, toki guztietan bezala badugu batzuen artean harremana eta gure artean laguntzen saiatzen gara. Eta harreman hori zer duzu igual gertukoenekin edo... Denetarik. Askotan igual harremana egiten duzun idazkariren batekin balantzen ari zaren gaiaren arabera, bagian berari ere tokatu zaiolako gai hori. Baina, gertukoekin bai, sakanako gainontzeko idazkariekin bai, eta Larraungoa, eta bai. Eta iparraldeko udal idazkariren bat ezagutzen duzu? Ez dut inor ezagutzen, hemen ere administratiboki gure mugak ditugu, eta orduan gu idazkariok ere, nahiz eta formakuntza ikastaroak eta izan,
naiz eta Nafarroan izan, Baxe Nafarruko idazkariekin eta ez ditugu formakuntza horiek ematen, administrazioa berdina ez delako. Eta ez dut harremanik ez. Beraz, badakizu administrazioa ez dela berdina, baina badakizu gero lan egiterako orduan, ez dakit badauden berdintasunak, desberdintasunak. Ez dut ezagutzen, baina nik suposatzen dut alor batzutan oso, nik uste gainera abia puntutik funtzionatzeko era, antolatzekoa oso desberdina dela. Eta ausartuko zinateke konparatzera? Ez daukat ezagutzarik, baina zeberaiek beste administrazio eredu badira, baina ez dakit agian gu baino be funtzionatzen dute. Eta, uharte harakilek harremana izan da iparralden dauden beste uharte deitzen diren herriekin, uste duzu igual interesgarria izango litzatekela zuen artean elkar ezagutzea? Bai, aberatsgarria izan daiteke. Bai, hartu eman bat izatea, eta harremana lantzea, eta interesgarria bai. Eta orain, aukera izan da mezu edo galderaren bat bidaltzeko, zer esango zenieke? Horrela. Iparraldeko uharte herriko udalidazkariari, zakit, galderaren bat izango zenuke egiteko? Ez, bagian gehien bat, ze baliabidekin kontatzen duten beraiek, edo nola antolatzen diren, edo ze laguntza jasotzen duten, edo ze babesa, edo ea baduten idazkari bezala elkarteren bat, edo bagian interesgarria izan daiteke, gero hemen ere horrelako zeo zer egin ahal izateko, edo eredu bezala izateko. Igual ikasteko batek bestetik. Bai. Mila esker Jone gurekin egoteagatik eta saiatuko gara ea bertatik erantzuten digoten. Hori da, oso ongi. Eskerrik asko. Eta eritan gira beti, alduntan Zurostatuan, Txotxela, egunon? Bai, egunon zuri. Orduan Zurostatuan gira, baina ez dugura ipatuko egun, beste funtsa bat eman duzu, beste kargu bat baituzu, zure izela ere pilota taldean, letako pilota taldean hori da? Bai, hori denboran herriko etxean nintzen, eta herrian bizia txiki behartzela eta bizia eman arazi, sortu zen orduan Joko Berriko osala hori. Eta Joko Berri hortan, beraz, urtero, geroztik egiten dugu palantxa xapelketa bat, eta esku uskako xapelketa bat. Baina, hemen, kortsuak batzen dira ere? Ez, pilotaren eskola edo kurtsuak egiten dira armendaritzen. Han dira 6-7 edo 8 herri, nun haurek ikasten duten pilotan jotzen, bai palantxa, bai eskuska, mementoan badirela eskola hortan hiru egun bat haur, eta nesketan izigarri untsa palantxan ari dira. Baditugu hain institulu, hala nola Zorraitza Izpahuriek eta UAR eta beste batzu, eta bada eskuskako pilota ere, hor beste aneia bat hor UAR ere untsatzen, Frantziako xapeldun eta eskolegiko xapeldun atera da. Baina gehiago jendea palantxan ari dela ezin ez da eskuska, maluruski. Erten zuen, hiru bat aur ikastuntela armendaitzen, eletatik zenbat, bakizu? Xuxen ez dautzu tehtena, albanan badira dotzena bat gutienetik, Eta hemen Joko Berri sortu duzue, zer da, Xuxen, zer dira? Joko Berri, lehenik denboran etzen txalarik, ez pilotan hartzeko, eta gero autu bat egin zen, behartzela herri honetan txala bat nun pestak egiten antziren, eta jaiak, baina gero Joko Berri sortzen da, normalki txala bat ez dularek ez trinketaren luzetasuna, eta ez behar diteren normak egiteko ez trinketa edo ezkerpareta. Hau tipi izainten eta 2 metra falta zituen beraz trinketa izaiteko eta ezkerpareta tipia izagon. Auto bat egin genuen, Joko Berri baitzen Arbonan eta harri buruz so egitea eta antolatu genuen biharren behaz Joko Berria eskualegian. Hala. Eta zeiten duzu orduan hemen txapelketak, aipatu dituzu? Txapelketak egiten ditugu, lehenik palentxazkoa.
hasten da martxoan eta hori ekeina ondar arte. Eta segidan antolatzen dugu eskuskako lehiaketa batekin. Hori egiten da uztailan 10 eta buruilan ondar arte. Eta hori egin da lahatanoi bat talde palantxan eta egin da 50 bat ziren 3 urtez erudia zen eskuskakoa. Neok etzulakoan antolatu nahi, zeren baita egunero telefonan eta ikusi jendeak eskuko mina baduenez edo ez, eta hori pizua zen guretzat. Eta geroztik Filipe Benez launtzen gitu lan hortan, eta geroztik lotura bat egin dugu. Filipe Benez landestarrak du telefonan hartzen. Guk montatzen ditugu sariak eta kondatzaileak eta horiek, eta geroztik oso ondo pasten da. Aipatu diguzu joko berri etzela ez trinkete bat, ez ezkerpaeta bat, arauak ezberdinak dira ere? Zer dira arauak joko berri batean aritzeko? Joko berritan, erran behar da pilotariek, eskuskakoek izigarri maite dutela hori. Zendako, zeren horientzat prestatzeko xapelketan, ondoko xapelketan, kondizionen fizik eta hori, nola eganen dut, hokio azkartzen dira, gogortzen, zeren ez baita 15 trinketa mezefite egiten ahal, ez da gibeleko taularik, beraz behar da errebote egin, eta ikasten dute biltzen, eta gero ez da eskoneko mugurik, beraz jo behar dira pilota ere seka, eta beste joko modua da, eta gustatzen zaiote horientzat entrenamendu ona egiten zuela gero trinketetan eta jokatzeko. Eta palantxarentzat gauzak aldatzen dira ere? Palantxan ere gauzak aldatzen dira, ikusi behar izigarri sala hori ekipiak izan kieta behar dira teknikoak. Ezker paratian jo, hor indarra gehiago agertzen da. Hortan ikusten dugu lehen mailakoak eta ari direlarik argunt teknikoko jokoa behar dela, zeren kipia delakoan eta behar dira pilotak barnea txiki eta 15 sartu. Aipatzen zeintuen, zenbat talde parte hartzen duten? Gutxi gora bera, txapelketan? Txapelketan, urtero palantxan lahatanoi bat. Eta gero eskuska aurten berriz abiatu dugu. Argunt behera ere hori abaginen, jogoi inguru hortan. Horai, aurten jadanik 54 bat ziren eta pentsu dut datoren urtean gehiago izanen dela, zeren jakitearekin ora antolatzen den eta untsa pasten dela, piloteriak berriz etortzen dira. Eta justukin, nondik elu dira? Jende guzti horiek, ez dira elkarbakik? Eskolegin guztietaik, bai dira somit landesetaik etortzen ere, bai. Eta Mila Franka, Arbona, hemendik, Armendaitz, eta Osu egitaik, den taipuskat, behaz, zentro horietaik, denek bateko zentroa, itxasuko pilotariak ere hor dira, Osu egitan, bi talde gazte bat ziren finalean, Lekorne, nola egenen dut, Arbona, Senpere, eskualde guztietaik etortzen dira. Zertziko dira joko berritan aitzeko, edo sariak ederrak direlako? Lehenik jokatzeko, eta gero biztana sariak ere emei ebiten dutela jokatzea. Sari interesantak ezartzen bai ditugu, bai. Eta adinaren aldetik, txipidanik edo nola pasten da txapelketa? Interesantana joko begin, gazte hasten altzira, baina zahar ere segitzen alduzu. Ikusten dugu aurtengo eskuskako finalian, zirela Olivia Rotzarene eta Jean-Pierre Idiar makiakoa, Olivia Rotzarene txemperekoa. Biek badute 50 urte. Eta irabazi dute aurtengo Frantziako xapelkeduner plazan, zigarroa benezi. Ikusten duzu beraz ez dela adinik. Eta txipia izanki eta ez dira beti ahal handiak behar. Behar dira teknikokia izan. Zer da, ohitura gehiago baitzuten, joko berri nahitzeko eta besteak ohitura gehiago egiten? Eta adinak imauzu bizio gehiago. Gazteak puskiat inosanta dira, eta gasten dute gero jokatzen. Eta horrentzat ere antolatzen duzu zerbait? Ez, mementon ez dugu antolatzen. Baina egiten dugu, apestetan egiten da trofeeletakoa esaten dutena. Eta hor ikusten dugu idekitzeko, haintzereko partida haurek edute egiten. Haur ikusten dugu, haurek ere jokatzen dutela, beraz denek bateko haurrak eta ari dira, haintzin partida, egiten dugu bezala. Bestela haurek baituzte beren txapelketak, beren txapelketak eta eskolarekin etortzen aldira egunero hartzerat. Zeren egunaz idekia baita txeko xeek arte urgirik hori denentzat. Aitzen zizten, oiztenka Nafarroako jendeekin? Aurka, aldu dira batzutan jolastera? Duela zomeit urte izan zen xapelketa bat eta etortzen ziren, bestaldeko bi talde etortzen ziren.
eta heek nahi zuten trinketian ikasteko eta hemen etorri ziren, hala. Baina geroztik herek burura hartu dute bere gelitu dira, beraz, baina harreman edera ziren, zeren denbora batez eskuska etortzen ziren hemenek pilotari hoberenak. Horai eroria izanki eta berriz agapizten ari da, behar da denbora pixka bat. Baina espero dut ondoko egunetan ikusiko ditugula, zomeite. Pixkanaka torriko direla berriz eta... Bai. Hori dudari gabe. Untsa antolatia delarik eta norbaitak segitzen mali ditu, badakizu oaiko tresenekin eta eseiak iten dute, nunden txapelketa hon bat eta nunden ikasteko eta anteila badaden entzat uste dut. Eta uste dut ondoko urtetan ere ikusiko ditugula, zomeite. Horrek uste duzu, hemendik bost, hamar urte, jende hori gehiago? Bai, eskusko pentsu dut gehiago zeren argunt behera jautxe ginen eta hor agapizten aldela, bai. Eta gero beste gauza bat, jendea etogarazti, herriko jendea atearazi, espero dugu gehiago aterako direla. Zeren horreiko moduan telebistak hartzen du parte hande bat, eta jendeak hantxo egiten dute, jagirik etxen. Hala. Eta nesken aldetik, zertan nahi dira, palantxan ari dira, bai. Eta frantziako xapelduna badira horietan ere, bizpairu, eta beste gaztetxoak ere dira hor, eta burretsuak segitzen dituzte hubiletik, eta denboran etzen ameste neskarik eri zera pilotan. Hora egiota gehiago bat dira, eta gustatzen dira. Gertatzen da, iztekan neska batek, kibitan nahi duela eskopilota egin? Ikusia duzu hori? Oraindik ez dut hemen ikusi. Telebistan ikusi du, baina oraindik ez dut hemen ikusi. Ara, jontziko dugu gure kritzketan, miskak zuri, txutxelak? Deusetaz eta bestaldi bat arte. Kaixo, zer moduz? Kaixo, osongi. Kontatu pixka bat nortzaren zu eta zer egiten duzun? Bani Begoña Zestau Garaibar naiz, Sakanako mankomunitatearen langile bat, gizarte zitzailea formakuntzaz, eta Sakanako mankomunitatearen anitzartean kulturartekotasun zerbitzuaren arduraduna. Eta zeintzuk dira zerbitzu horren bete beharrak? Bat baino gehiago. Batetik da Sakanan dagoen kulturaniztasuna kudeatzea, jatorrian hitzeko personen arteko hartu emana bultzatzea, bolo-bolo dabiltzen zurrumurru horiei aurre egitea nolabait, eta guzti horrekin bilatu nahi dena da Sakanako biztanleen arteko elkarbizitza baikorrago izateko pauso txikik ematen joatea. Eta horretarako badituzue proiektu desberdinak, ez? Suposatzen dut? Bai. Urtero izaten da, badaude urteetan mantentzen dien jardura batzuk, oso emaitza honak ematen dituzterako helburu hauei jarraiki, eta baloratzen delako berriro jarraitzea. Baina beti, urtero bada proposamen berria egiten dena, zerbitzu dago bideratue Sakanan bizi den, biztanle guztiri berdin da, jatorria zein den. Orduan, urtero ateratzen die jardura berri, justo horretxegatik proposamenak gero eta gehiago dielako. Orduan, ez dago, mantentzen dienen artean, munduko arrozak aipatu litzike ez, aurten gainera irurtunen adibidez, izan dugu 10. urtea, munduko arrozak egiten dela. Baina, hori mantentzen denetako bat, baina badaude gero ikastetxetan kulturen arteko topaketak egitea, edo ateraldiak egitea, edo nazioarteko futbol txapelketak egitea, segun eta jendek ze proposatzen duen, hori antolatzen da. Jendeak esaten dizkitzue proposamenak ez, eta gero zuk baloratzen duzu, eta gestionatzen duzu aurrera ateratzeko. Bai, funtzionatzeko modu da euniko handi baten, herritarrak egiten dio planteamendu bat mankomunitateari, zerbitzuri. Izan ditzeken niri zuzenen, edo izan ditzeken ni koordinatzen aizekoneko jende anitzeak direla medio. Ni jaso dezaket, herritar batek egin diolako olastiko kulturteknikariri adibidez, planteamendu bat, bertako eskolan edo herrin sensibilizazio lan bat egiteko. Orduan,
planteamendu hori edo proposamen hori zerbitzu ditun helburuarekin bat baldin badator, eta horrekontu laguntzen baldin bado, orduan aztenga martxan, aztenga proposamen hori aurrera eramaten. Baina horrek ez du esan nahi, ni hasiko naizela jardunari antolatzen, ez. Nik egiten dutena da zubilana. Orduan, zubilana hori datza, nire esotzen baldin badut proposamen bat, eta egoki bada, orduan proposamen hori jaso egin duna bilatuko dut, eta berari eskatuko diot, lantalde bat proposamen hori denen artean aurrera eramateko. Ze ikusi izan dugu 10 urteotan, hasiera hartan hasi ginen gu proposamenak egiten, baina ikusten ginen akaso etzela iristen jenden interesetara. Orduan, 10 urte hauek ere ikustarazten digu, jendek herritarrak egiten baldin badu proposamen bat parte hartzea askoz ere eraginkorragoa dela. Eta jakingo zenutke esaten zenbat jende baliatzen den zuen zerbitzuetaz? Modu, zenbaki bat ematea oso zaila da, egiten ditugun jardueretan, kontatu dezakegu puntu bateraino, ze jarduera asko die kalen egiten dienak ez, arlo komunitarioan. Orduan, baditugu adierazle batzuk, eta gero eta gehiora joaten dienak, azkeneko lehengo urteko datutan, memorian, izango, ez dakit, 4.000 inguru, kontabilizatu ditugunak. Gero igual. Gero hortik aurrera, kostientega gehiora iristen garela, baina zenbaki bat zehatza esate ez. Eta uste duzu herritarrek baloratzen dutela, egiten duzuena? Bai, horren adierazlea da, gero eta parte hartze gehiago dagoela, antolatzen diren ekintzetan, gero eta proposamen gehiago dagoela, baina baita ere, gero eta parte hartze gehiago dagoela, jarduera sortzeko prozesu guzin. Ez proposatzea bakarra, baizik eta proposatu eta ebalauketara arteraino, prozesu guzin. Eta gero inkestak pasatzen dielako, eta balorapena, media batetik 8tik gora xeo izaten da, orduan. Orduan pozik. Bai, oso pozik. Bai, eta gero suerta daukegu sakanan, badagoela astekari bat, guaixe, gai honeri oso tratamentu egoki ematen diona, eta horrek asko laguntzen da, baita ere. Bai, jenderi helarazten, bai. Eta ezagutzen duzu beste herritan edo, beste mankomunitateetan zerbitzu antzekoa eskaintzen dutela? Mankomunitate bezala ez. Udaletan, igual? Udaletan bai, baina egia dena da, zerbitzua hasi zela 2006-en, Nafar gobernuk emetentun diru laguntza bat medio, bale? Urte batzuk izan duzien, mankomunitateek jasotzen zuna diru laguntza hori, 2012 arte, 2012 laguntzak egintun aio. Orduan, urte horietan, bai bilinditzela Naparro mailen, beste herritan eta zer lantenten edo nola, edo, elkar truke hortan, ez? Eta zonalde desientetan bat zegoan, baina pasatu zenatzen 2012 laguntza moztearekin, zerbitzu baino gehiok ere, ez du aurrera egin. Orduan, gaur egun, ezagutzen dut, Burlatako udalak jarraitzen du, Barandiarangoak ere bai, eta gero, horrek ez du esan nahi hau lantzen ez denik, baina zerbitzu bezala Naparro mailen ez dio aurrera egin bi udaletxe horiek ezik. Gero badaude bai, gizarte zerbitzutan lantzen dela gai hau ez, edo beste modu bat, baina zerbitzu bezala ez. Eta iparraldeko egoera ezagutzen duzu, iparraldeko herrien egoera? Ez gehiegi, esateko ez gehiegi. Gehiago, errefuxiatuen harrerarekin eta zer ikusteko daukena, hori bai. Eta uste duzu desberdin funtzionatzen dutela han eta hemen? Ez dakite, ez gauz asko nahiko antzekoak die, baina bai ongi legokela ez du hartu eman zuzen bat egin, ez ga bildu, ez? Orduan, ezagutzen dutena eta errealidadea uste dut falta dutela informazioa, ez dugulako hartu eman zuzeneko hori egin. Eta ezagutzen duzun gauza horiekin, ez dakit ausartuko zinateke aipatzen desberdintasunen bat edo konparatzen? Hango eta hemengo egoera? Ja, a ber, lehendabiziko desberdintasune da, sakanako mankomunitateek
22 herriri eskaintzen diola, osea, eskualde bateri eskaintzen diola zerbitzu, ez? Orduan, klaro, ez da zentratzen herri baten edo da oso eremu zabala. Orduan, claro, realitatek hangoak eta hemengoak, pues, bueno, eske hemen bertan herri bakoitzen errealitatea desberdina da gai horreri bira. Orduan, zaila suertatzentzat, bueno, antzekotasunetan ere konparatiba bat egitea ez dagoelako ari hango errealitateari hurbilduko zaion eremu zehatz bat hemen. Bai. Eta gustatuko litzaizuke harremanak izatea hangoekin eta ezagutzea nola egiten duten lan. Bai, ze, bueno, iparraldera ez gatera, baina adibidez, Nafarroatik kanpo beste, bueno, zonalde batzutara ateraga, hartu eman hori egitea eta beti da oso aberasgarria, ez da zerbitzuk, anitzartean zerbitzuk parte hartu do bere gitxokoa kontatzen da bere esperientzia eta partekatzen eta jasore bai bestetik, orduan horrek beti aberasten do. Eta funtzionatzen duen esperientzik partekatzek, pues, mesede egiten dio herritargoari, zerbitzuetara, helburuetara eta beti da aberasgarri. Bai, orduan bai, gustatuko litzake, noski baiet. Eta izango zenuke proposamenen bat bidaltzeko? Ez dakit, adibidez iparraldeko herriren bati, horrela zuen antzeko zerbitzuak eskaintzen dituztenei, zer esango zenieke proposamen edo mezuren bat? Adibidez, zurrumurren ingurukoa bai. Hemen adibidez lantzen da asko, zurrumurruak gero eta gehiora diez, bai, dijoaz, gero eta gogorragoak die, eragiten do elkarbizitzari oso modu ezkorren, badirudi ez diela geldituko, eta horren mankomunidad zerbitzu da oso, bueno, pues aurten bereziki oso kanpaina potzoloa egiten ari oso sendoa zurrumurrek desaktibatze aldera. Orduan hor bai kontatuko genizkioke oso pozik, ze esperientzi izan dugu ditugun, zerk eman duen erantzun ona, zertan gabiltzen, eta bai gainera gaude zurrumurren kontrako Nafarroako saren. Bai, sortu zen oin dela 2016 eta hortxe gabilte buru belarri, orduan, bueno, esperientzi hori oso pozik partekatuko ginuke. Igual lan ere balio dezakelako. Akaso, bai. Bale, mila esker dugu gurekin egoteagatik. Zuei aukera matxetik, zuei. Eletan gira, aldiuntan, zurekin nahizteko, egunon? Egunon. Orduan, jangedazu oker banaiz, hemen Soropilaren elkartean gira, baina Santa Maria etxea hori da? Bai, Santa Maria etxea da, eta orain dela bat urte, niri burasoak eta laguntalde batzuekin Soropila elkarteak sortu dute. Eta Soropila elkarte horretan animazio eta aktibitate ezberdinak antolatzen dituzte etxean. Zerretik sortu zuten hori, falta bat sentzen zuten eletan edo gogo bat zen, nola zen? Orain dela 20 urte pasa, aita izan da etxe huri jabehitzen. Bai. Eta betidanik nahi zuen etxea ideki gitarrei eta publikoei, eta beraz betidanik izan zuen asmo hori elkarte baten sortzeko, lekoa idekitzeko, aktivitateen antolatzeko eta animazioan egiteko. Kulturetxe bat da, gaur zainitz egiten dira, gaur egun, zer egiten alda hemen Soropila elkartean, zer ikusten alda? Astean zehar bat dira kurtsuak, beraz asteleen aratxean bat dira hasi berri dira arte klaseak, badugu arte gela bat, beraz grabaketa egiten da, edo arte teknika ezberdinak lantzen dira, gela horretan. Gero aste azkenetan yoga kurtsuak egiten dira, aratxean, eta hori
uste dut laugarren urtea dela, edo bosgarrena. Eta beste kurtso behi bat hasi da urtean kapuera. Asteazken goizetan, eta aste lehenetan ere badira dantza garaikidea klaseak. Fanny Marmaiurekin. Beraz, aktivitate ezberdinak dantza dukirolaren inguruan, eta gero hortaz gain konzertuak antolatzen dira. Hori batez ere udan, badugu uda sasoi bat, konzertuekin baratzean, lorategian, eta udazkenean edo neguan, noiztenka ere konzertuak antolatzen dira ere barnean. Txipiagoak dira, intimoagoak. Zer da, bauzue norabide bat, musikarentzat, kontzertuentzat, edo zuen estilo ikusten alda hemen? Jazz taldea iniz badida. Gehienetan bada jazz edo munduko musikak ere batzuetan izan dira Afrikako taldeak edo piskat fusio taldeak. Hainizetan talde txipiak dira, biz bairu musikariekin. Badugu eszenatoki txipi bat, arrizkoa. Erakutsiko dauzut berantago nolakoa den. Eta hor jartzen aldi da, egun bat ikusle, konzertuen ikusteko. Zenbat zarete gaur egun Suropila elkartean hori dena antolatzen? Etortzen dira, bilkuretara etortzen dira 10 bat. Pertsona. Etako jendea, do ingurukoa? Ingurukoa, badira letako batzu, lekorneko bikote bat, hemen inguruan. Eta gero, finantzamenduaren aldetik, pasatzen da, kontzertuak pagatzen dira eta nahikoa da, edo beste diru bilketak atxaman behar dira ere? Bai, izan da garai bat, laguntza pixka bat galde egiten zuten ekeri, eskual taldeak programatzen zutenean. Baina gehienetan ez dute diru laguntzik, ez da diru laguntzik sekatzen. Aski pixua da, lan bat da, eta ez da langilerik elkartean. Beraz, gehienetan sartzeak joaiten dira artistei, sartze guziak, eta elkarteak elkarteen finantzak horrekatzen dira ostatuarekin eta janariarekin. Behituzue proiektuak piskat bereziak heldu den hilabete edo urtetarako? Nahi genuke arte gela hori garatu eta arte proiektuak garatu kurtsuak emanez edo tailerak edo behin bateko aktivitateak proposatuz eta zendako ez artistak gomitatu ere, tailera baliatzeko, erabiltzeko eta han ere taileren proposatzeko. Beraz, sekatzen ditugu artistak, artista bisualetan ari direnak, gela hori biziarazteko. Ze bestela, zuak dituzu ematen kurtsuak, elkartekoak, edo jende alda erakaslak dira kanpotik emaitera kurtsu horiek? Jane Iriamak ditu klaseak proposatzen eta elkartean ere badira beste artistak edo arteak interesatzen zaien pertsonak eta ere kartzen dute teknika ezberdinak eta bada truketa lan bat ere piskat bakoitza besteari erakusten dio bere teknika, beraz bada jakitate trukaketa bat, aski edera dena, eta hori ere garatzeko litaike elkartearen zatustetu hori goxo da
elkartea bat zeban, jakitatea partekatzen adelarik. Gero izizte beste elkarteekin, inguruan edo bestaldean, Nafarroan edo la, trukaketak badira beste olako elkarteekin, kultur elkarteekin? Beti edikiak dira, beti proposamenak direnean edikiak dira. Eta beraz egia da, uda hontan izan ziren partaide batzu, migrante elkarte batek jintzen migranteen aldeko konzertu baten antolatzeko xediarekin eta antolatu genuen, guri. Hango migranteen taldeekin horiek ziren musikariak edo beste talde bat zen? Ez ziren dirua biltzeko migranteen elkarte baten zat. Beraz musikariak duainik jotzen zuten eta bildu zuten dirua joaiten zen haien elkarteari. Eta gero ere lehen dilan festivala bazenean heletan edo etxezeta edo orain ez dira gehiago heletan, baina hor zirenean ere baziren partaidetzak baziren gurekin espazioak prestatuz edo hainitzetan lekoa prestatzen dugu ekitaldiak antolatzen nahi duten pertsonei gure asmoekin batera joaiten denean kontent gira. Nola ikusten duzu elkartea edo etxea mendik 5-10 urte, oino gauza lodiago bat, aktivitate gehiagorekin edo murriztuko duzu ez ustez? Ikusiko, espero dut segituko dela bizitzen, maite dut hor ritmo goxoa denean ere, ez da sobera intensifikatu egin behar, baina sigur gela berri horrekin, behar bada izanen dira aktibitate pixkat gehiago urteren buruan, ez dakit. Maristeker, mil esker? Deugetaz, mil esker zuri. Kaixo, Ari. Kaixo. Konta iguzu pixkat non gauden eta zer den toki hau? Bueno, hemen gaude justo Albi etxaldea, Ilarra dermioan, hemen Arruazun. Hau da gure hartaldea neguan eukitzen dugun etxaldea, manejoa egiten dugun etxaldean, justo salmenta puntuan gaude. Bai, gu hartzaia gara, gazta egiten dugu eta gazta ekoizteaz gain saldu ere egiten dugu. Eta dena bertan. Orduan, Ilarra edo pastasoro bezala ezagututako dermioan, Albi etxaldean gaude. Eta noiztik nola hasi zinen Albi gaznategi honekin edo? Hau izan zen aurrera zerez edo nola egiteko momentua iritsi zitzaigunean, bai nire anaia Xabierri eta nire lehengusua Aitorri eta niri okurritu zitzaigun, hartzaintzari ekitea, ez ardi gutxi batzuk genituen, gure familian ere abeltzaintza eta inguru honetan ezagutzen genuen eta ikusi genuen aukera bat zela herriaz eta herriarekin bizi ahal izateko eta hori zen gure helburua, ez? Hau da, abeltzain edo nekazari izatea, baserritar izateak ahalbidetzen zigun Arruazun bizitzeak eta gainera lurrari lotuak. Lurrarekin, lurrarentzako, lurretik, azkenean eta beraz garbi genuen, edo garbi eduki genuen, postua hori izan behar zela. Eta, nekazari eta gaztak egiteaz aparte ere egiten dituzue bisitak, ez? Bai, gure aktibitatea bada hartzaintza. Eta hartzaintzatikan gure iturria demagun ekonomikoa badator gehien bat gaztatik, esnetik, bai? Haragiak gaur egun ez du ematen, ez digute ordaintzen ekoiztea kostatzen zaiguna ia, artilea ez digute jaso ere egiten, eta beraz gure iturri nagusia gazta da, ez?
ardilatxarekin suerte bat dugu, eta da oso esne ona ematen duela, eta oso gazta ona, eta gainera errentagarria. Ze gazta hori iristen da gure ingurunean dauden baliabide natural horiek kudeatzez. Beraz, nolabait ere gure inguruneak ematen digu produktu bat oso sostenigarria dena. Horrez gain, iruditzen zaigu sektore honek behar zuela nolabait ere egiten dugun lana balioan jartzea gizartean, jendeak ere apostu egintzezan guk ekoizten genituen produktuekiko. Hau da, gu gazta egiten dugu, baina gazta ez badugu saltzen, ez dugu iturririk. Eta beraz, hor ikusten genuen zegoela behar bat, eta zen gure lanak sortzen zuen ondarea balioan jartzea jendeak zer erosi erabakitzen duenean ingurugiroaren alde erabakitzea, gure kulturaren alde erabakitzea, eta horretarako ikusi genuen behar genuela nolabait ere ezagutzera eman horrelako hartzaintza ereduek ekartzen duten ondasuna, ez? Eta horra hasi ginen bisiten kontuekin. Bisitak guretzako diversifikatzeko aukera bat eman digu, baina gehien bat lortu duguna da jendearekiko harreman bat lortu, harreman gertuko, oso gertuko harreman bat, eta gainera balioan jartzea, hartzaintzak herritarroi oro har ekartzen dizkigun abantailak, ez? Eta, hasi ginen poliki-poliki, hauzagokoarekin, eta, antza jendea gustora gelditzen da, eta, urtean, ikasle eta bisitari turistak batera hartzen baditugu, 2000 bat pertsona pasatzen dira, guztiategitik. Eta gainera zuen gaztak daude Idiazabal kategoriaren barne, ez? Bai, azkenean ardilatxaz hitz egiten badugu, Euskal Herriaz hitz egiten badugu eta gaztaz hitz egiten badugu, horrek denak badu babesteko jatorri izendapen bat, Idiazabal bezala ezagutzen duguna. Eta gu bertan gaude. Bertan egoteak esan nahi duena da, nolabait ere, hartzaintza eta gazta egiteaz gain, hartzaintzaren alde, nolabait ere, balioan jartzeko borroka batean lan egiten dugula, ez? Eta hori da izendapen bat azkenean ez da marka soil bat, izendapen baten atzean daude berme batzuk. Eta berme horiekiko konpromiso bat. Gu konpromiso hori hartzen dugu, ekoizten dugun produktuaren kalitatea bermatzearekin, baina baita ere, ekonomikoki ere parte hartzearekin, izendapenarekin, ezta? Eta, guk egiten ditugu Idiazabal gaztak, kaso honetan 2 gazta mota daude Idiazabalen, bat da ketua, erderaz ahumado esaten dena, kearekin, kontaktuan egoten den gazta, eta naturala, berez biak naturalak dira, baina naturala edo txuria esaten zaiona. 2 gazta horiek egiten ditugu, eta horretaz gain ere, beste gazta batzuk egiten hasi ginen duela 5 urte, eta horietako bat dugu gazta urdina. Eta egite ditugun gazta horiekin gero, oinarri horrekin baita 2 krema mota egiten ditugu. Urdina, krema urdina eta gaztazar krema esaten dena. Eta zenbat kilo gazta egiten dituzue gutxi gora bera? Gure ekoizpenak baldintzatzen du gure hartaldeak, ez? Urte batzutan hobea da, beste batzutan txarragoa, kaskarragoa, eguraldiak, gure lanak, denak baldintzatzen du. Baina hitz egiten ari gara gutxi gora bera 6.000 kilo inguru, 6.000-7.000 kilo inguru, 5.000 hor tarte horretan biltzen garela. Eta zein da gehien saltzen duzuen mota? Gehien saltzen dena Idiazabal jatorri izendapenekoa da, eta gainera gure apostua da horrekin segitzea. Hori da gure arima demagun, ez? Baina guk erakutsi nahi duguna da, eta gainera gaur egun Euskal Herrian ere badaude hartzai desente apostu hori egin dutenak, ardilatxak ematen duen esnearekin, oso kalitate honezko esnea handelako, gazta mota ezberdinak egin daitezkela, ez? Eta gazta urdina oso on ateratzen da. Orduan gure apostua izan duzen, beste gazta mota batzuk egitea. Kaso honetan gazta urdinarekin egin genuen horrelako ibilbidetxo bat, ikusi genuen ongi ateratzen zela, eta azkenean erabaki genuen komerzializatzea, ez. Eta urtero saiatzen gara gazta mota ezberdinen inguruan ikerketatxo bat egitea. Horre egin izan ditugu pasta hilada bezala, mozarela bezala ezagutzen diren gaztekin, oso gauza interesgarriak ateratzen dira, gazta fresko edo koagulazio laktikoko gaztak egiten. Saiatzen gara horrela frogak egiten, eta gero ikusten baldin badugu produktu bat gero merkaturatzeko erresa dela guretzako, horrekiko ere apostua egiten dugu. Baina jakin dezazuen, gu 6.000 kilotikan 1.000 kilo besterik ez ditugu egiten urdin, gainontzeko guztiak Idiazabal gatza. Eta nola antolatzen zarete hemen? Esan duzu zaretela 3 kide, ez?
Eta egiten dituzuen gauza guztiak egiteko? Bueno, gauza guztiak egiteko ahalmena eduki behar dugu 3, bai? Baina gero antolatu egiten gara. Bat arduratzen da gehiago gaztandegia eramatez eta gaztaren prozesuaren gainean egotez. Bestea arduratzen da gehiago landa eremuaren kudeaketaz, hitz egiten ari gara belarrak egitez, ongarria barratzez, guk horre gainera lan oso serio egiten dugu, gu saiatzen gara alik eta elikagai gure ardien elikagaiaren parte ia dena gu ekoiztea, eta hor lan asko dago lurrarekin. Eta hor adibidez anaia egoten da gehiago, eta gero badago hartaldearen partea, Eta hori igual partekatuagoa da, baino, igual zentratzen naiz pixka bat gehiago honi, Eta hor dago, albaitaritza, hor dago, razioa, elikadura egitearen kontua, hor badaude, lan ezberdinak, Beti, naiz eta batek ardura eduki, beti 3 gaude lanak egiteko, bai? Eta gero badago, harremanak, eta harremanetan, bai bisitak direla, bai, edozein, komunikabidekin edo edozein harremanetarako ere, hor badugu ere ardura bat, eta hori lan egiten dugu horretarako. Salmentari lotzen diogu ere, sare sozialak, gaur egungo teknologia pixkat baliatu, hitz egin dugun guzti hau aurrera eramateko, Eta horrela banatzen dugu gutxi gora bera ardurak. Gero, lana egin behar da, eta arduradun bakoitzak pixkat antolatzen du lan hori nola egin behar den, zenbat laguntza behar den, noiz egin behar den, eta hori teorikoki hain erresa dirudiena, gero ez da hain erresa, gero ez da hain garbi lan guztiak ez dira hain garbi konpartimentalizatzen, eta hor komunikazio oso importantea da, harremana, eta bai. Eta inguruko artzainekin edo gazta egiten duten jendearekin badituzue harremanak? Bai, noski. Guretzako oso importantea da ulertzea hau albi ustiategi bezala, baizik eta hartzaintza eta hartzaintzak orokorrean eta baserrigintza edo lurrarekiko lana, laborarigintzak behar du kolektiboan lan egin ere. Orduan guk garbi daukaguna da beste laborariekin, beste Euskal Herriko hartzain edo nekazariekin elkarlanean aritu behar garela gure elikadura burujabetzaren defentsan, Batetik gure ogibidea defendatzen dugulako, baina baita ere gure gizartearen elikaduraren inguruan ari garelako lanean, Eta hori oso garrantzitsua da. Eta horretarako ekimen ezberdinetan parte hartzen dugu. Adibidez hemen Sakanan badugu talde bat, Belardi izenekoa, eta talde horretan antolatzen gara Sakanako ekoizle txikiak, eta ekoizle guzti horiek apostua dugu agroekologiaren ikuspegitikan aurrera egitea, eta gainera nekazaritza modu integralean ulertzen dugu, lurra lantzetikan bukaerako produktoraino iristen gara, elikagaiaraino eta elikagai horren salmentarekin, konsumo ereduarekin ere lan egiten dugu, zuzenekoa eta gertukoa izan dadin. Eta adibidez, iparraldeko egoera ezagutzen duzu? Bai, esan beharra dago, Belardi ekimena, bizilur ekimenarekin bat datorrela, ene bizilur deitzen da, ene sindikatutikan eta bertan gauden nekazari batzuen eskutik sortu genuen tresna bat izan duzen, Eta ene eleberekin harreman oso estua du Ipar Euskal Herrian, eta azkenean gu garbi daukaguna da euskal laborariak, euskal baserritarrak garela, eta sujetoa Euskal Herria dela zentzu horretan, eta elikadura burujabetzaz ari garenean burujabetza horren subjektu badala gure herria, eta beraz bertako nekazariok hasi behar dugula elkarlanean, eta saiatu behar garela behintzat erreflexio horietan bat egiten. Topaketa batzuk egin izan ditugu, orain dela urtebete Ipar Euskal Herriko laborari gazte batzuekin topaketa batzuk egin genituen hemen Belardiren eta ene bizilurren eskutikan hemen Sakanan, eta gure plan estrategikoan, hau da, Sakanan garatzen ari garen plan estrategikoan elikaduraren inguruan egiten ari garen lanketa gidatzeko Ipar Euskal Herriko adibide batzuk ere ekarri izan ditugula onutza, Eta hor dago adibidez Idokiren esperientzia, eduki izan ditugu hemen, guri hitzaldiak ematen, pixka beren prozesua nola izan duzen, eta beraz harremana oso gertukoa da, Hartzaintzan bereziki gainera, badugu harremana ere Ipar Euskal Herriko hartzaiekin, eta kontutan eduki behar dugu hemen baditugula 3 izendapen Euskal Herrian, Usua Irati bezala ezagutzen dena, Erronkari eta Idiazabal Gaztak,
Eta hoiei lotua dago ardi bat, erdigunean, badela ardi-latxa. Eta beraz, ardi-latxaren berreskurapenarekin eta ardi-latxaren produktibitatearen hobekuntzarekin, hor badaude hobekuntza plan batzuk, hor badaude elkarte batzuk lanean ari garenak, hartzaiok osatzen ditugunak eta elkarlanean ibiltzen gara. Bai, Ipar Euskal Herrian Manex bezala ezagutzen den ardiarekin eta hemen latxa den ardiarekin. Eta uste duzu, han lan egiten dutela desberdin edo beste baldintzak dituztela, ala berdina da? Ez. Mugak ez du inolako... Mugak, nik uste dut Euskal Herrian mugak buruan ditugula, neurri handi batean. Azkenean, Iratin dagoen Nafarroaldeko hartzai bat edo Ipar Euskal Herriaren aldeko beste hartzai baten muga ez duzu ikusten, ardi horiei igualtzaie alde bateko edo besteko belarra. Beraz, modu berdinean egiten dute lan. Hartzaintzak dauzkan beharrak lan egiteko berdinak dira, baino gizarteak jartzen dizkigun baliabideak eta hemen ja politikaz ari gara ezberdina da. Eta orduan badugu zer ikasi elkarrekin, ez? Azkenean gu bi estaturen menpe gaude, eta estatu horiek arautzen dute gure ingurugirora eta gure ingurunera nola iritsi gaitezken kudeaketa horretara, ez? Eta horrek baldintzatzen du gure kultura, horrek baldintzatzen du gure bioaniztasuna eta gure lana baldintzatzen du. Orduan zentzu horretan badaude ezberdintasunak, ez? Hemen Hego Euskal Herrian seguraski, bueno, pues hartzaintzak daukan etorkizuna ez da hain garbia, Ipar Euskal Herrian dagoena baino, ez? Ipar Euskal Herrian asko gaztetu dute bertako hartzaintza, hartzai gazte gehiago daude, ustiategi gehiago daude, nire ustez lurrarekiko lotura askoz ere, nolabait ere berme gehiago ditu, eta hemen poliki-poliki ikusi dugu gainbera nahikoa handia, ez? Eta orduan ikasi behar dugu hemen, Espainiar estatuaren menpe dagoen Euskal Herri zati honetan, ze baliabidek jarri behar ditugun ikasiz funtzionatu duten lekuetan gure ofizioa desagertu ez dadin, eta gazteek postua egin dezaten hartzaintzarengatik edo baserrigintzarengatik. Eta orain bukatzeko, aukera izan da mezu edo zerbait esateko iparraldeko hartzain bati adibidez, edo gazta egiten duen norbaiti, zer esango zenioke? Bueno, gu beti esaten duguna da gure harremanak estutzea. Ikustea elkarri begira asko dugula ikasteko eta bide bat daukagula elkarrekin egiteko. Hori nire ustez dela ez iparraldeko hartzain bati bakarrik esan beharrekoa, baizik eta geure buruari. Buruan daukagun muga hori puskatzen saiatu behar gara. Bestetikan, kultura bat amankomunean daukagula, ezagutza bat ordezkatzen duela eta gure lurra lantzeko moduari iraunkortasuna eman diola milaka urteetan zehar. Eta beraz hori konpartitu behar dugula, ze horrek egingo du gure nekazaritza eredua iraunkorra izatea, ez. Eta zentzu horretan ere badago dibertsitatea, aniztasuna badago Euskal Herrian, ez. Eremu ezberdinetan, klima ezberdinak daude, eta irtenbide ezberdinak eman dizkiogu aurkitu ditugun arazo ezberdinei. Eta beraz hori partekatzea oso interesgarria izango da, seguraski etorkizunean aurrera egin nahi balin badugu. Eta besterik gabe elkartasunean oinarritutako harreman bat izatea. Hau da, ene esan nahi du Euskal Herriko nekazarien elkartasuna eta beraz elkartasun horretan bat egitea, ez? Eta, batzutan tresna izan daiteke sindikatuan, beste batzutan izan daitezke elkarteak, baina, elkarri nolabait ere begiratutako erabakiak ere hartzen ikastea. Herri bezala, badaukagulako zer eskinez. Eta hori dena, elikadura burujabetzaren norabidean badaukulako zer ikasi eta zer egin. Mila esker Aritz, gurekin egoteagatik. Zuei, gonbidatzeagatik eta, hurrengora arte. Eskerrik asko. Ezagutzen duzu Nafarroa? Bai, pixka da, bai. Gutxi, oso gutxi egia esan, bai. Eta gustatuko litzaizuke ezagutzea herria eta hango jendea? Bai, gustora. Nitzen eta ikusita dana, ez? Eta ezagutu gabe nolakoa imaginatzen duzu dela herria eta hango jendea? Suposatzen du jende jatorra eta herri txikia izango dela, eta hori, herrikoia, ez jende herrikoia izango dela, ezagit. Nafarroa bere denan bezala dagoen oso berdea, ez? Eta altua, ez dakit ez egin dagoen. Ez dakit Euskaldunak asko dauden edo ez. Suposatzen dut ez. Ze iparraldean Euskaldun kupura da nahiko eskasa, ez? Orduan, ez dakit.
Eta badakizu Uarte Arakilekin badutela senidetasun akordioa. Bai, badakit hori banekien bai. Bai. Eta uste duzu zerbait suposatzen duela herritarrentzat akordio horrek? Ba, herritarrentzat ez dakit. Zuri suposatzen dizu zerbait? Ez, niri egia esan ez. Igual udal mailan ta hori bai, baina hemen egia esan ez. Osea, herritarrei nik uste ez dakit. Ez nakien. Uarte hau beste herri... Iparraldean dagoen Uarziz. Ez nakien. Eta uste duzu akordio horrek suposatzen duela zerbait herritarrentzat? Uste dut baietz. Uste dut, harremana bat. Ez, harremana bat. Bai, orain enteratu naiz, atxerre esan ditelako. Eta uste duzu horrek suposatzen duela zerbait herritarrentzat? Bueno, onarpena, bai, uste dut beti dagoela harremana hori iparraldean eta hemengo jendearekin bai, positibo. Eta uste duzu hemen bizitzeak badituela abantaiak han bizitzearekin konparatuz? Ba, ez dakit. Bueno, bakoit, ez dakit. Eta desabantaia? Hori, igual hemen industria gehiago eta horrela dago, baina, bueno, han lasai biziko dira hori, eta horrela ere bai, ez? Bueno, segun, ez dakit. Desberdintasuna, bueno, lehendabizikoa hizkuntza, ez? Hizkuntza, eta gero nik uste dut hau dagoela igual industria egio daukala, eta beste ez dakit. Hori bai ez dakitela. Hombre, prinsipioz hemen gertuago enpresak eta holan daudelako, ez? Eta han turismo eta pixka bat nekatzaria, ez? Horko aldetik hemen igual abantaia gehiago, baina, bueno, ez dakit. Eta gustatuko litzaizuke hango jendearekin harreman gehiago izatea? Bai, ez dakit. Ezagutzea eta hori ez zen gaizki egongo, ez dakit. Eta hortarako zer egin beharko lukete, haiek ona etorri edo zu prest zaude ara joateko? Ba, ez dakit, bi gauzak igual, ez? Erdi puntu batean geratu agian. Eta nola gonbidatuko zenuke hango jendea ona etortzera, eta erabakitzen badute etortzea, ze plan proposatuko zenioke hemen inguruan egiteko? Bueno, prinsipioz inguruak ezagutu eta festa txiki bat, ez? Janta eranta hori beti bezala. Bueno, lehendabizi dena erakutsi ez, dena nola da sakana guztia, Uarte edo sakana guztia, mendiak, sobre todo mendiak, eta hori, eta nola bizitzen gara hemen ja dena da oso industrializatuta dago ja hemen ganau edo agrikulturain eta bizitzen jendea oso gutxi bintzet. Ba, zakit hori, betikoa, ez, gonbidatu etortzera eta bazkari bat edo olako festaren bat egin, eta hori, ez dakit. Nafarroak garaia duzu, Nafarroako egiak zautzen dituzu? Ba, zonbait, ba. Joten zira noiztenka? Noiztenka joiten gira, biziki gustatzen zauku gu joitea leku horietan. Zer duzu hango jendeaz? Hango jendeaz, etortzen dira usu gure ikusterat, eta badute giro on bat, eta nik beti erraiten dut gu urrungira hoien giro haukaitea, jende ahontsanua gira, guk erten dugun bezala. Zer hango zenuke Nafarroako pertsona bati gomitatzeko eletara? Etortzeko, gure ikusterat, bere omore ona ekartzerat, ez dugu gauzadik ertat, berak heldu dira, mementoan, baina nik biziki maite ditut hango jendeak zeta. Beti zerbait ekartzen dute. Nesker? Hala. Eta ara, eletan ginen hemen, eta orain zuei-hitza. Mila esker gurekin egoteagatik, urrengo saioan itxarongo zaituztegu. Laizter arte! Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.